Planoak ateratzeko solide txiriki ondoren, esango du berria, eta jungo gara multzora, bai? Hortaz, edo honea berria juten baldin magara, hartuko dugu LH usurbil, eta jungo da plantilla usurbilkoa. Eta irekingo dugu. Eta ondoren, bai, hemen joango gara, multzoak hemen jarriko ditugu, piezak hemen, eta gehitzen jungo gara, bai, berriak. Vale, orduan insertar esaten dugunean, claro, egiten dugu berria atera. Hemen ezin dugu duplikatu, bai? Orduan egin behar duguna da, honen parametro berdina jarri. Orduan, jute baldima eskuineko botoia konfigurar hoja, ikusten dugu A vertikal jartzen digula, eta fondo usurbil tailer. Vale, orduan besteari berdina egingo digu. Hemen jartzen gara, hemen jartzea, propiedades esateo, configuración de hoja, hemen hartzen du A4 vertikala, eta izena jartzen diogu, adibidez, gia baldima da gure horriana, bai, izen aldatzen diogu, eta fondo jartzen dugu esan da bezala usurbil tailerra. Aceptar, eta dakau honen berdina hemengo honetan. Eta horrela ingo dintuzke beste gaintzeko guztia behar ditugun haine. Adiez, hemen giako honetan funden egiten dut, eta orain ja hasten naiz asistente biztaz, eta bizta horiekin hasten naiz aurrenekoakin. Bai, orduan, kasu honetan deskargazen baldin maukat, oinarrizko plaka baldin maukat, irekitzeko esaten diot, eta bizta jartzen joaten naiz. Tak, eta goitikako eta alboko bizta. Homen gurutzatean artera eta ateatze zait isometrikoan, baita ere interesgarria. Bi hauek ez eizkik abitzen, tamaina aldatu beharko diot. Orduan, tamaina aldatzeko, hor jarririkan, hemen dakat eskala, bat biren, txikiagoa egin behar baldin bat bosten, dena bat bosten jartzen zait. Hemen goa mugitzen dut, bere lekura, juten naiz horrea, honi berdina egiten diot, bat bosten, baita ere bizta txikitu egiten dut, ez baldin mazek abitzen, txikiago egin dezaket, bat 10, eta gero ja hasiko ginateke akotatzen. Planoan jartzen dizuet akotazioak zekota behar ditugun, hemen ebakidura bat egin behar baldin badugu, ebakidura bat egin behar dugu, marretenak ebitatu behar ditugu, ondoren baita ere ardatza jarri behar ditugu, hemen kasu honetan ebakidureina baldin makau, gero horrela jarriko ditugu ardatzak, gurutzatuak direnak berdin, zulo guztietan ardatza jarriko ditugu, ebakidurein behar baldin badugu, aurrena plano korte jarri beharko dugu, nun ebaki nahi dugun, honi, eta ebaki nahi diogu, hemendikan, honea. Ferrar korte, esateko zaldetara, honea, eta ondoren ebaki dura egiten dugu, esateko honi, honeaka. Eta egiten duguna besta borratu. Borratu egiten dugu, eta hemen dakau. Eta horrela, hemen guardatzen mugitu zaigu, borratu egiten dugu, berriro egiten diogu, esan da bezala, juten gara hemen ardatzak, handitzen ditugu, tik, eta txukun joaten gara, eta berdin egiten dugu hemen. Hemendikan, honea. Eta gero akotatzen hasten gara. Akotatu nahi dut, hemendikan, honeaino, jartzen dugu, kota. Eta horrela, akotatzen dut, esan da bezala, planoan jartzen duen bezala. Gauz gehiago egin beharra dazkagunak, adibez, honi kolorea eman, ez? Orduan, propiedateetan hemen, edo baita ere hemen, leku berea joten gara, ikurra berdina da, propiedateetan berdina egiten dugu. Hartu, eta joten gara sombreado color, aktibatzen du dena, textura, reflejos eta kalkamoneas fuera, horrela jartzen dugu, aplicar, eta honi izaten dugu, eta aktualizar vista azaltzen zaigu ja kolorearekin.
Vale. Gero jarri nahi baldin badugu testoa hemen, berdina. Testoa jartzen dugu hor, marraztua, David. Bai, marraztutako hori, pik, bere lekua jartzen dut. Bai, izena, hemen gia du izena ez, hemen gia jartzen dugu. Berdina egiten dugu, guten gara testora, bendago, eta testo horretan gia jartzen dut. Hori da izena berea. Tamaina handitu egin nahi dio dela, selekzionatzen dugu, eta selekzionatuta daukagularikan, tamaina handitu egiten dugu. Hemen jartzen dugu 7.5. Borratu hori, 7.5. Handitu egiten zaigu. Eta horrela beteko benduke, planoan jartzen duen bezala datoak alden neurrian. Behin bat egin daukagunean, bestea berdina egiten dugu. Insertar, eta lehen egin dugun bezala xe. Hemen, konfigura roja, eta berdina egiten dugu. Alau vertikal hartzen dugu, fondo, eta hartzen dugu taller, aceptar. Eta izena jartzen diogu urrengoari, urreneko baldin bazan gia, urrengoa da, regle. Cambiar nombre, o renombrar, eta regle jartzen dugu. Eta horrela, jungo inateke, plano guztia ateratzen. Multzoan, airua ez dugu behar, hemen bertan multzoa sartu nahi dugula, insertatu beharko dugu, insertatu beharko dugu, asistente de vistas, hemen zein hartu nahi duan examinar, eta esan beharko du kaso honetan multzoa ASM da, multzoa hau jarri nahi duala, abrir, eta jarriko detor. Berdina, propiedadetan, esan beharko diot, sombrea kolor, tak, hemen gauek reflejoak eta kendu iten ditugu, eta aplicar, aceptar, eta actualizar. Orduan ja kolorekin dakagu, eta gero egin behar duguna da zenbakiak jarri, referentzia elemento, hemengo hau ze zenbaki dan. Hor ze zenbaki jarri behar diogun, hau da bata, hau da bia, irua, lau, bosta, renombratu beharko genituzke banan-banan.